Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu zer diren matrize ziklikoak eta adibide bat egingo dugu. Demagun, gu daukagula matrize bat, A, ez dut diatziko zein den, baina A matrize bat, tamaina ezberdinekoak. Vale. Eta kalkulatzen dugula matrize horren karratua. Vale, kalkulatzen dugu eta ematen digu zerbait. Gero kalkulatzen dugu kuba. Joan gaitezke aurrera egiten, berlau, eta zain daiteke momentu batean, enegarren momentuan, ene izan daiteke bi, iru, lau edo zein zenbaki, justo lortzen dugun matrizea izatea identitate matrizea. Zer da identitate matrizea? Izango da matrize bat, dimentsio asko izan ditzakena, baina bere diagonalean, zenbaki guztiak izango dira bat, eta diagonaleak, oza, diagonalak ez diren leku guztietan, zeroak agertuko pasaizkigu. Adibidez, hau da matrize diagonala, hau baita ere de matrize diagonala. Parkatu. Matrize diagonala ez. Matrize unitarioa. Matrize unitarioa. I honek adierazten duena da, diagonalean agertzen direla bat zenbakiak bakarrik. Beraz, hauek dira matrize unitarioak. Edo identitate matrizeak. Hortiator iletra hori. Identitate matrizeak. Hau da, identitate matrizea bi dimentsietatakoa. Bi bider bi. Hau izango da, identitate matrizea, iru bider iru. Eta dimentsio guztietako matrizeak agertuko dira. Fijatzen bazarete, matrize hoietan dimentsioak berdinak izan behar dira. Ez da zitzen matrize bat zeinetan bi bider iru bezalako bat. Ez duelako betetzen, bale? Diagonaleko elementu guztiak bat izan behar badira, hemen ikusten dugu ez dela betetzen, beraz ez da zitzen i bi bider iru. Horrelakorik ez dira zitzen. Izan behar dira matrize karratuak, hau da, lerro eta zutabe kopurua berdina. Orduan, esan dugun bezala, izan daiteke momentu batean matrizea, matrize horren berreketa egiten gauden bitartean, derrepente agertzea nonbaiten identitate matrizea. Hori gertatzen denean, bale, honi deitzen diogu matrize ziklikoa. Bueno, horri ez, matrize ziklikoa izango da A. A izango da matrize ziklikoa, zergaitik. Ba, ez dakitzen bat aldiz berreketa egiten dugunean, agertzen zaigulako identitate matrizea. Eta gero berriz ere biderkatzen dugunean, ba, prozedura etengabe errepikatuko delako. Eta eneri, txaskenean, ene da zenbat aldiz egin dugun berreketa identitate matrize horretara heldu arte, eneari deitzen diogu periodoa. Eta horrelakoak agertzen zaizkigunean, bai, ba, imaginatu, esaten digute kalkulatu, berreunda bat. Argi eta garbi inork ez dago eskatzen kalkulatzeko A matrize baten 200 aldiz, ba, zen egitea biderkata berdina 201 aldiz. Eskatzen daudena da nolabait ikustea ziklikotasun hori non heltzen den, imaginatu ba. 4 aldiz egiten dugunean ja agertzen zaigu identitate matrizea. Horrek esan nahi du 4 aldiz etengabe errepikatzen dela prozedura berdina eta hori kontuan hartuta ba kalkulatu behar dugula hori. Hau guztio betu lertzeko adibide bat ikusiko dugu. Bueno, hemen kalkulazko agertzen dira, ba, A matrizea iru bider iru bezalako matrizea delako, eta zenbatetan diago gizan matrizeak, ba, haien arteko biderketak asko zere kalkulo gehiago eskatzen dute. Matrizetan, ba, ikusiko zuen esareketetan, zailtasuna ez dago horren beste zer egin behar den jakiten, baizik eta akatzik ez izaten. Ze, hain beste kalkulo txorra agertzen dira bidetik, askotan ba, akatzen bat egitea, oso oso normala da, eta horrek apurtu dezake erditik ariketa bat. Esan bezala, A eta A matrizeak berdina dira, lehenengoaren lerroa bider bigarrenaren zutabea. Bagiten badugu minus bat bider minus bat, plus bat, minus bi bider bat, minus bi bider 0, 0. Hemen jarritut kolorez berdinekin bakarrik adibide batzuk ikusteko, ba, hau honekin biderkatzen dugunean, haien arteko ba, elkarketa gertatzen da justo erdian, horregatik erortzen dugu elementu hau. Eta azkenik, berdea eta berdea, hien arteko elkarketa puntua da, ba, diagonaleko azkenengo elementua. Beste guztiak lortzeko, ba, joan bargara, lerro eta zutabez berdinak kombinatzen. Baina guztia dauzkagunean, eraiketak egin, eta lortzen ditugu, hemen agertzen ezkigun zenbakiak. Gure helburua da, elementua berbi, da, errezena. Baina joatea biderkatzen behin eta berriz bere buruarekin, eta momenturen batean ikustea hemen agertzen zaigula identitate matrizea. Kasunetan, bat, eta beste guztiak 0. Ikusten dugunez, ez zaigu hori gertatu, orduan egin behar duguna da, hau orain egitea berriz ere bider A, eta aurrengoan gertatzen zaigun. Zen bezala,
A kuboa lortzeko hartu dugu A karratua, aurretik kalkulatu duguna, eta biderkatzen dugu honekin. Goratu, lehenengo lerroa, lehenengo zutabarekin, eta elementu hau, eta horrela beste guztiak. Hau bezalako kalkuluak agertzen zaizkigu, eta egiten ditugunean, bat gehi 0, 0, bat, joango zaretik ikusten, atetzen zegoen hemen, 0, bat, 0, 0, 0, eta bat. Eta hau bai, izango da, identitate matrizea. Hau da, i, iru, bider, iru. Interesen zaigun, identitate matrizea. Beraz, ja badakigu gure matrize hau ziklikoa dela. Hau da, a, kubo, a, ber, iru, berdin, identitate matrizea. Eta behin hau dakigunean, ikusiko dugu zelan kalkulatuko ditugun hau guztiak. Vale, argi eta garri izan behar duguna da urrengoa. Zer da identitate matrizeak bereizgarri bezala daukana? Edozein matrize biderkatzen badugu identitate matrizearekin eta berdin dio atzetik eta aurretik biderkatzen dugun. Goratu, identitate matrizea dela matrize bat eta bi matrize biderkatzen direnean nahien artean, ba, ordenak garrantzi handia daukala. Ba, kasunetan berdin dio identitatea atzetik edo identitatea aurretik biderkatzen badugu, matrizea berdin-berdin geratzen da. Hau da, A matrizea biderkatzen badugu identitate matrizearekin, lortuko duguna izango da berriz ere A matrizea. Beraz, hemen idatzi dugu A. A karratu izan da lehen kalkulatu duguna. A kubo da oraintxe bertan izan duguna dela identitate matrizea. Orduan zer da gertatzen dena? A berla daukagunean izango dela A kubora bider A, ez da? Baina A kubo esan dugu dela identitate matrizea, atrasa egulako. Beraz, identitate matrizea bider A izango da berriz ere A. Beraz, ondori iztatzen duguna da A berlau izango dela A. Beraz, A berbost izango da A berlau bider A. Baina esan dugu A berlau dela aren berdina. Beraz, izango da A, bider, A bidera. Beraz, kasunetan izango da A garratura. A bersei izango da A berbost bider A, baina esan dugu A berbost dela honen berdina. Beraz, ateratzen zaigu A karratura bider A, hau da A kubora, baina A kubo ikusi dugu identitatea dela. Beraz, identitatea. Eta figatzen bazarete, ateratzen zaigu A, A karratu, A kubo. Gero, berriz ere A, A karratu, A kubo. Eta etengabe errepikatzen da, ba, prozedura hori, eta modu honetan kalkulatu dezakegu, ba, handiagoak diren zenbaki horiek. Berriz ere antolatuko dugu, eta ja zuzenean kalkulatuko dugu hauen balioak. Bale, esan bezala, A eta karratu eta berzazpi berdinak izango dira, A karratu, A berbost eta berzortzi, eta hau guztiak baita ere, eta goratu, hau gainera izango direla, identitate matrizearen berdinak. Beraz daukagu, matrize zikliko bat, horregatik deitzen dela ziklikoa etengabe errepikatzen delako, eta bere periodoa da hiru zerbaitik hiru aldiz pasatu behar delako matrize berdina, ba, segida berriz ere hasteko. Kalkulatzeko 19, ba, pentsatu. 19 bere barruan zenbat aldiz, zenbat hirukote dauzka. Ba, egiten badugu, egiten, hiru bider, ez dakit, bider hamar, pasatu gara. Hiru bider bost, dira hamabost. Gehiago alditugu, hiru bider zei, hamazortzi, bale? Ba, horretar arte, hamazortzi. Horrek ez nahi du, zei aldiz errepikatzen dela segidau. Baina gure izago interesatzen hori, txaskenean, hamazortzi aldiz bete dugunean, egon gara, hemen bukaeran, berriz ere identitatean, eta emeretzira heltzeko behar dugu zenbaki bat gehiago. Orduan, A ber emeretzi, hemen egongo da, A ber hogei hemen, eta A ber hogeita bat hemen. Errepikatu gut prozedura. Gu daukagu, imaginatu horrein egingo dugula, hogeita bat zenbakiarekin. Hogeita bat zenbakiak zenbat irukote, zenbat iru dauzka barruan. Bakasunetan, hogeita bat izango da, iru bider zazpi. Justo dauzka, iru bider zazpi, zazpi aldiz, bat, bi, iru, eta horrela, zazpi darte. Baina interesten segun ez da, zenbat aldiz errepikatzen den baizik eta errepikatzen denean, zein posiziotan geratuko da. Justo ateratzen bazaigu, hau da, iru bider zazpi hogeita bat, ezer batu gabe, bajakingo dugu egon garela azkenengo honetan. Biderketa hori egiterakoan bat gehiago batu behar dugunean, ba, jakingo dugu hasieran gaudela. Eta imaginatu beste kasua, hogei izango da, iru bider sortzi, bakatu, iru bider zei, direla ama sortzi, gehi bi.
Beraz, gehi bat egiten dugunean, hemen izango dugu. Gehi bi daukagunean, hemen. Eta zer egin barrez dugunean, justo-justo ten zegoelako, hor. Kasu honetan, bere periodoa iruzelako. Bere periodo izango balitz bost, hau da, bost aldiz berreketa egiterakoan lortzen dugunean identitatea, bilatu barko genuke, 18ren barruan, zenbat poskote dauden, eta orduan, ba, bueno, ba, zenbakiak ezberdinak izango liratezke. Bukatzeko, ba, A ber emeretzi izango da haren berdina, hau da, A ber emeretzi berdin A hemen daukaguna, A ber hogei izango da akarratura, aurretik kalkulatu duguna, eta A ber hogeita bat justu izango da A kuboren berdina, kasunetan identitate matrizea, iru bider iru. Eta guen dira, gure maitza.